Kaixo, azalduko dizuet GeoGebra ikastaroan ikasitakoa nola aplikatu dudan nire ikasleekin. Nik ematen dudan ikasgaietako bat algebra eta geometria da, eta oraintzu arte geometriako partea emateko, irakasteko, arbela eta apunteak erabili izan ditugu. Ariketak pausoz pauso arbelean ebatzi izan ditugu, eta horrela egiten egon gara. Oraintzu konturatu gara GeoGebrak nolako gaitasuna daukan geometriako elementuak bistaratzeko. Eta pentsatu genuen egokia izan zitekeela geometriako partea lantzeko. Horrela, aurten geometriako parte hori ohikoeran lantzeaz gain GeoGebra softwarea erabilita ere landu dugu. Orduan, sortu dudan liburuan geometriako parteko bi gai jarri ditut, espazio afinean kokatuko ginateke, eta sartu ditudan gaiak izan dira espazio afineko elementuak, eta hemen ikusten dituzte puntuak, vektoreak, zuzenak eta planoak, eta gero jarri dudan bigarren gaia perpendikulartasunari buruzko gaia da. Ikasleek teoriako klaseetan teoria ikusten dute, eta ariketak eskuz ebazten dituzte. Eta ze berrikuntza sartu dugu? Ariketa horiek eskuz ebazteaz gain, GeoGebra erabilita ebazten hasi dira. Orduan, adibidez, lehenengo gaiko ariketetako batzuk hemen dauden laurak dira, eta beraiek eskuz ebatzi dituzte, eta gainera ordenagailu geletara joan dira GeoGebra erabilita ebaztera. Ariketen ebazpenak GeoGebran hemen daude, ere, lau ariketa horien ebazpenak adibidez. Eta edozein kasutan, ordenagailuan nik horreta ditudanak fitxategiak erabiliko ditut, zeren ez daki zergatik hiru dimentsiotan gaudelako, edota nik ez dakidalako nola egiten den, ez dut lortzen gorputz hauek hemen sortzen diren irudiak biratzerik. Orduan, adibidez, lehenengo gaiko ariketetako bat egingo dugu, eta irakurriko dugu hirugarren gaia, hirugarren ariketa. Eta ariketa honek esaten du, kalkulatu A eta B parametroen balioa, lau A lau eta zazpi B minus erdi puntuetatik pasatzen den zuzena, alfa, ekizken iruiken bizeta berdin amaika planoan egon dadin. Parametroen balioa kalkulatutakoan, kalkulatu bi puntuetatik pasatzen den zuzenaren ekuazioa eta egiaztatu planoan dagoela. Bale? Orduan, bi parametro kalkulatu behar dituzte, A eta B parametro hauek kalkulatu behar dituzte, puntu bietatik pasatzen den zuzena planoan egon dadin. Eskuz egiten dute ariketa eta gero GeoGebra erabilita ordenagailu bidez. Orduan, ikusiko dugu ordenagailu bidez GeoGebra erabilita nola ebatziko luketen. Ikusten da bi puntu hauetako bakoitzean parametro bat agertzen dela. Orduan, hasiko genuke ariketa irrisgailuak definitzen. A irrisgailua definitzen dugu eta B irrisgailua definitzen dugu. Hemen tarteko bista honetan jarri ditut. Behin irrisgailuak definituta ditugunean, ariketak ematen dizkigun A, lau A lau eta beste puntua B deitu dena, zazpi B minus erdi definitzen ditugu. Irrisgailu horiei lotuta. Eta puntu bat hau izango litzateke A, eta ikus dezakegu nola irrisgailua mugitzen dudanean A puntua mugitu egiten dela, eta berdina B puntuarekin. B definitzen dugu, zazpi B minus erdi, eta hemen berdin. Irrisgailua mugitzen dugun neurrian, B puntuaren kokapena ere mugitu egiten da. Ondoren, eman diguten planoa definitzen dugu, x, ken irui, ken bizeta, berdin amaika. Eta irudi honetan, gorriz dagoen hori izango litzateke. Bale? Eta zer esaten du ariketak? Bueno, apur bat irrisgailuekin jolasteko, eta ikusteko
zenbat balio behar duten ba A eta B parametroek, ba A eta B puntu horiek ba irudikatu dugun plan horretan egoteko. Eta bueno, hemen gaude probak egiten eta konturatzen gara ba A puntuarentzat bere barneko A parametroak -5 balio duenean, ba puntua planoan dagoela. Errepikatzen dut, ariketa hauek eskuz egin daitezkeela. Beste puntuarekin berdin, irrisgailuarekin probak egiten ditugu eta ikusten dugu ba B irrisgailuak zena balio duen, ba beste puntu hori ere planoan egon daiten. Eta kasu honetan ba hauek dira lortzen diren parametroen balioak. A berdin -5 eta B berdin -1. Eta ben ja horiek finkatu ditugunean, ba definitzen ditugu beste bi puntu A prima eta B prima deitu diet ariketa honetan. Eta ba bukatzeko definituko genuke A prima eta B prima puntuetatik pasatzen den errazuzena, eta ba argi ikusten den moduan ba bi puntu horietatik pasatzen den zuzena planoan dago. Errepikatzen dut, ba ariketa hau eskuz egin daitekeela, parametroen balioa kalkula ditzakete bi puntuak planoan egon daitezen. Behin parametro horiek kalkulatu dituztenean, bi puntuetatik pasatzen den zuzena kalkulatuko lukete, eta ba ikusiko lukete ba zuzen horretako puntu guztiak ba hasierako alfa plano horretan daudela. Bueno, eta bigarren gaiari dagokionez, ba egitura berdina da, teoriako partea eta ariketak ariketei dagokien dokumentua jarri dut. Orduan, perpendikulartasunari buruz, ba zenbait kontzeptua saltzen dira eta gero ariketa batzuk planteatzen dira eta jartzen dira ariketa horietan lortu behar dituzten bai tarteko emaitzak, baita azken emaitza ere. Eskuz egiten dituzte ariketa hauek eta ondoren, ba GeoGebra erabilita ebazten dituzte. Emaitzak berdinak izango dira, baina ez da berdina ba papelean eta arkatzez nola bistaratzen diren hiru dimentsioko espazioko elementuak edota ba GeoGebrak daukan gaitasuna era honetako elementuak bistaratzeko. Eta ba aurten eraman dut aurrera proiektu txiki hau eta ikasleak ba gustora aritu dira, zeren asko laguntzen du tresnak. Eta besterik ez, eskerrik asko eta hurrengora arte.